Arratzalde ondan hori, eta benetan eskerrak emon bai Jose Miguel de Barandiaran fundazioaren izenean, eta baita neure izenean ere. Egia esan, benetan pozik etorri nazela. Pozik etorri naz, besteak beste, herri txiki baten jaioan nazelako neu ere, eta bertan bizi nazelako. Eta badakit honako lanak egiteak eta zer suposatzen duen herri gurea moduko herrietarako. Zelako lana, baina gero nola balio duen herria egiteko. Ez? Alde horretatik, diman jaioa naiz, eta diman joan nintzen eskolara. Horrek asko markatzen du. Gero munduan ibilteko bai. Eta berriro itzuli nintzen dimara, geroago, duela 35 bat urte, eta ordurik ona han bizi naiz. Eta benetan pozik etorri naiz, eta gainera, pozik benetan berriro ere aspaldiko lagun batzuk hemen berriro elkarri ikustea egitek. Egingo dudana, Iñakik esan duen bezala, pixka bat kokatu lan honetan dauden, liburu honetan agertzen diren hiru lan hauen testu ingurua Anuario Euskal Folklore urtekariaren ibilbide horretan. Ibilbide hori, eta gaina parkatuko idazue, baina atrebentziaz bada, neuretza prestatu dudan materiala ipini egingo dizuet horrela hobeto jarraituko dugu. Kamarakin ez da ikusten. Orduan, ezinezkoa bada ez. Argin kontua da, Vale, orduan hori barik egingo dugu. Lehenengo eta behin orduan, aleginduko naz, apur bat kokatzen zen izan den urtekariaren ibilbidea, 100 urte betetzera doa. Iñakik esan duen moduan, Jose Miguel de Barandiaran sortu zuen Euskal Folklore urtekaria 1921 urtean. Ibilbide gora beratzua. Momentu desberdinak, urtekaria izena dauka, baina ez dira 100 liburu, 100 ale atera. Bestea beste, etenak egon direlako, gerra zibilaren ondoren tabar, baina baita, kasu batzutan, eta hemen ikusiko dugu adibidea, Sinforoso de Ibargurenen kasuan, kasu batzutan, 2 urte behin atera zalako, eta horregitik kasu baten agertzen da 73, 74, 2 urte, eta beste kasu batzutan gainera 4 urteri behin eta holan. Baina berez, hasieran borondate horrekin sortu zen. Urtekaria izatearena, eta urtekaria izan zen lehenengo urteetan. Beraz, esan ginke Euskal Herrian gaur egun argitaratzen dan gizarte zientzia aldizkarien artean zaharrena dela esan daiteke. Zaharrenetaikoa behintzat. Esan dudan moduan, ibilbide luzea, lehenengo urteetan, lehenengo 5 liburuak atera ziren Anuario de la Sociedad de Euskofolklore. Elkarte bat sortu zen, Sociedad de Euskofolklore. Eta hori sortu zen 1971 urtean Gasteizko seminarioan. Hor zegoen Jose Miguel, eta baita berarekin lanak argitaratzen dituztenak lehenengo etapa horretan. Baina hortik lasterrera sortu berria zen Eusko Ikaskuntza Sociedad de Estudios Vascos, Eusko Ikaskuntza ere aurten 100 urte betetzen ditu, baita okerrez banago Euskaltzaindia berak ere. Orduan pentsa pixka bat ze momentu garrantzizko Euskal Kulturarako izan zen hori, hor sortzeko, bai Euskaltzaindia, Eusko Ikaskuntza, eta baita giro horretan Sociedad de Euskal Folklore izenez elkarte hori. Esan dudan modua, lehenengo momentua, lehenengo liburukiak ateratzen dira elkarte horren urtekari bezala, euren lanak, egiten zituzten lanak, ikerketa lanak argitaratzeko, baina, berehala Eusko Ikaskuntzak hartu zuen bere gain urtekariaren edizioa. Hor dago lehenengo tarte bat, 1921-etik 1925-era, hau da, gerra zibil tartean, hor lehenengo etapa bat dago. Eta hor argitaratu ziren 14 liburuki. Lehenengo horietan,
kokatzen da Sinforoson Ibargüenen hemen agertzen da lehen lan hori. Gerra Zibilaren ondorioz, bai zuzendaria, don Jose Miguel Bera eta bere lan taldea atzerratu beharrean izan ziren, eta horren bestez, eten egin zan urtekaria. Bigarren aro bat hasten da, daki zuenez, don Jose Miguel itzultzen da 1953an, luze egon zan, bere eguneroko idatzia jarraitzen baduzue, bere esperantza zan laster etortzea, baina, bueno, lusatu zan. 1953an itzultzen da, eta 1955an berriro ekiten dio eusko folklore urtekariari. 15. alea ateatzen da. Baina ja, Arantzadi zientzia elkartearen eskutik. Gero, hor dago etapa bat, 1978 arte, eta 1978an Eusko Ikaskuntzak berriro hartzen du bere gain argitalpena. Eta Eusko Ikaskuntzak gero ja 88an sortzen danean Jose Miguel de Barandiaran fundazioa, bere sortze horretan patrimonio bezala pasatzen da fundaziora. Eta hortik aurrera fundazioak kudeatzen du Eusko Folklore urtekariaren edizioa. Hori da ibilbidea. Zen izan zen bere espiritua, eta horregetik nahi izan dut hori ikustea, baina, bueno, esango dizue pizka bat, don Jose Miguel itzultzen danean, eta berriro heltzen dionarean lanari, 1955an, 20 urteko tarte hori egonda zer esaten duen. Esaten du, el laboratorio o seminario de etnología, en Baskuentze ikuska, lehen Iñakik esan du gazteleraz idaztearena, lehenengo lanak ikusiko dugu gero gazteleraz daude, Jose Miguel berak ere gazteleraz idazten du, luzero, bere egunkaria, diarioa ere ikusten badugu gazteleraz idazten du luzero, gero hasten da euskeraz idazten. Bueno, ulertu behar da, gauza bakotxe ulertu behar da bere testu inguruan. El laboratorio de seminario de etnología, llamado primeramente Sociedad de Euskofolklore, hola sortzen da, ha sido fundado con el fin de investigar el saber popular y estudiar los problemas psicológicos y de historia cultural que susciten las informaciones y encuestas que se abrirán sin duda en adelante. Ya nolako zera, bai, metodo etnografikoa, jaso informazioa, galdetegi sistematikoaren bitartez, baina investigar el saber popular y estudiar los problemas psicológicos y de historia cultural. Etnografia bai, baina arutzago ipinita, gerora, arutzago joan da. Bigarren aspekto bat, esaten du, aquel campo de investigación y de estudio casi en barbecho desde hace 20 años, noski, ha empezado ahora a ser cultivado de nuevo por el Grupo Aranzadi de la Real Sociedad de la Vascongada de Amigos del País, eta esaten du, hoy como ayer, la fórmula que nos guía es aquel antiguo aforismo, noste te isun, conócete a ti mismo. Esto nos impulsa a estudiar primero a nuestro pueblo y las raíces, elementos y ambiente en que vivimos. Hasi gaitezen geurea ezagutzen. Noste te isun hori, gaur egun jarraitzen du funtzesko izaten. Ez bakarrik ezagutu, baizik eta ezagutu eta transmititu hurrengo belaunaldiei. Transmisio bideak danok dakigu nola eten diren. Familia, etxea, osoa, guzti horrek eten bat izan du. Komunikazio eta informazio transmisio bideak berriak sortu dira, baina gure kultura transmititzeko geu bakarrik egin dezakegu hori. Askotan eskolara begiratzen dugu. Bai, eskola badauka hor zereginik, baina eskola bakarrik ezin du egin dana. Danon, inoz baino indar gehiago esan behar dugu, hurrengo belaunaldia ezitzeko erantzukizuna guztiona dala. Ez noa esatera, hainbat aldiz esandako hori, ume bat esteko tribu osoa behar dela, ez? Baina gure kasuan, inoz baino, importantegoa da. Batez be, herri txikietan bizi garenok. Bueno, orduan ere begira ja, eta esaten du, baina hori nola egin behar da? Ez naz gehiagi luzatuko, baina eske hau klabea da. Nolako
zintzotasunez eta leialtasunez egiten zuen ikerketa lana, norzete izun hori, Barandiaranek esaten zuen. Puede haber aquí un escollo, el amor a lo nuestro capaz de inducirnos a organizar las descripciones en función de nuestros gustos de teorías y a interpretar la realidad a través de un equivalente mental quizás tendenciosamente deformado. Hay que estar, pues, prevenidos contra el peligro. Geurea bai, ezagutu geurea, baina metodo zientifikoa, ondo zainduz, eta, bueno, ez naz gehiago luzatuko, esan dudan bezala, 98tik aurrera fundazioa berak hartu zuen bere gain, fundazioa, bueno, patronato bat dauka, fundazioa gaur egun, patronato horretan daude, bai Araba, Bizkaia, Gipuzkoako foru aldundiak eta Nafarroako foro komunitateko gobernuko ordezkaritza bai, dira babesleak, eta eginkizun nagusia da Jose Miguelen lana ekarpena aztertzea, zabaltzea, produkzio osoa biltzea, edizio kritikoak ere bultzatzea, eta baita ikerketa lanak ekin jarraitzea. Kasu batzuetan, bueno, hau da bide bat, baina baita arloa dira historia aurrea, arkeologia, antropologia, nagusiki, baina baita ikerketa beken bitartez, duela urte bi berreskuratu gendun hor geratuta, ekonomia eta zera alde guztitera heldu da, eta hor geratuta egon da Barandiaran beka, 16an berriro martxan jarri zan, 16ko deialdian etnografia talekoa izan zan, eta jodikatu gendun ardoaren kulturaren inguruko proposamen berritzaile batek, talde batek egindako, eta iaz arkeologiokoa izan zen, eta bueno, hori ere martxan berriro dago. Bueno, esan behar dana da, Eusko Folklorek oroar etnografia lorrean egin diren ikerketa lanak gehiena jaso dituela, eta tartean bai historia horrekoa eta paleoetnografiakoak ere bai, eta gaur egun argitaratu dira 51 liburuzka. Bueno, esan dudan bezala, kasu batzutan etereagoa dalako, beste batzutan bi argitaratu dilako. Eta hor dagoen material bilduma oso euskal kultura ikertzen ari direnentzako ezinbesteko altxorra da hori. Hor idatzi dute, ez Barandiaren berak bakarri, basik eta Manuel Lekona, Telesforo de Aranzadi, Garo Baroja, Juan Garmendia, Zendoia, eta zera bai, Zikorozo di Barguen, eta beste eundaka ikerlari arlo honetan. Zera etorrita eta kokatzeko hiru lanak, begira, ze momentu klabeetan diren, hemen agertzen diren hiru lanak. Bata, 1927koa. Lehenengo fase horretakoa. Bigarrena, 74koa. Bueltan, berriro, hor badago aurretik ere lotura bat, talde horretan, eta berriro argitaratzen dira lanak. Eta, hirugarrena ja, esango gonke, fase berri baten, 84an. Nik eskuartean izan ditu lanak, Sinforosorena PDF-etik jaitzita, baina begira olako kasualitateak. 82an, gure herrian ere, etnografia talde bat sortu gendun. 82an. Hasi ginen, lehentasunak ezarrita, desagertzea zeuden gaiak lantzeko, eta hasi ginen linuaren prozesua, erakusketa bat ere egin gendun, tabar. Eta orduan, gogoratzenaz, alegindu ginen pixka bat, momentu horretan, 82, 86 tarte horretan, alegindu ginen zeuden argitalpenak eta eskuratzen. Eta lehenguan Iñakirekin hitz egin da, esan zidanean, gutxi gora bera nondik bideratu gaurko interbentzio, esan manoa begiratzera. Eta begira nondik aurkitu dudan, justu, 84ko, 32. zenbakia zela, dituen bi horietariko bat. Eskuartean aukidu gaur bertan, eta ez dut ekarri, baina Joseba Zendoiak egindako abiltzantzak gaur eta mende honen hasieran mende, joan da, hasieran Eskioko herrian. Ea nola diren, kasualitatea. Eta are gehiago, konturatu naz baita, 73lauko 20. zenbakian, indize hartuta, hor agertzen da, Sinforoso de Ibargurenen la cocina rural en Ezkioga, ez? Bora agertzen dian lanak, bata Eulogio Gorostiagarena.
Pueblo de Cárcamo, situación y datos para el estudio de sus construcciones rurales. Eulogio Gorostiaga arratiarra da, neu bezala. Eulogio Gorostiaga, persona oso esanguratzua da ikerketa etnografikoan arratian. Bera zean iztarra zan, zean irin jaioa, apaisa baita bera ere. Barandiaran da sinforoso baino gaztetxuagoa, honik 88 behatzikoa dira, ez? Hau ikaslea izan zen, seminarioan, zebera zen 1903koa. Eta 29 urterekin hil zen. Apaisa zen baita bera, Eta esan duen, baina zer raro, honek lan guztiak arratian egin zituen, eta anuarioan daude argitaratuta. Nola Kristo Karkamoko zer agertzen da hemen? Karkamo dago Araban, baina Araban Balderejoran zaioan da, idei bat egiteko, gaubea hortik, espejotik ezea, baina alboko zeretik, angostin gurutik eta barrezaz. Karo, bera apaiz egon zan Nafarratetik urrutxu dago, baina bueno, hortik nik uste dut. Baina begira, 29 urterekin hil zan bera 23an, eta argitaratzen da 74an. Baina aurretik berak, 25an eta barta argitaratuta ditu lanak hauekin batera, Euskal Folklore aldizkarian. Norbaitek, seguru ezagutuko zuten lan hori, eta, bueno, bere momentuan, naiz eta bera ez egon, kasu honetan ere, hilda gero, nahiko denpora beranduago argitaratu zen. Gauza esanguratzu bezala, Eulogio Gorostiaga Etxebarriak arratiko deia hilabetekaria sortu zuen. Arratian oso, bueno, behintzat, balio handikoa, 2 urte bakarrik iraun zuen, bera hil arte. Berak 2 urte horietan. Begira nolako kasualidadeak, ez dira kasualidadeak. Ez nik horren egotea, ez zuek honetan aritzea, ez gu herrian horretan aritzea, ez da zuek eskolaren alde borrokan ibiltzea, guk ere borroka berdina eukitea oin urteak, eta badakigu zer dan, herri baten norbera ezagutzea eta hori transmititzea, eta eskola bat eukitea. Eskola galtzen duen herriak, etorkizunia galtzen ari da. Eta ez naz gehiago luzatuko. Zertan ari da gaur egun Euskal Folklore, zertan ari gara? Bueno, duela urte biterdi edo, bueno, proposamen bat egitea eskatu zidaten, eta proposamen berritzaile bat, errespeto osoz, egindako ibilbideari sortz diogun errespeto osoz, ausartu ginen egitera, eta talde berri batek hartu gendun urtekariaren zuzendaritza edo gidaritza. Euskal Folklore urtekarian Jose Miguel Barandiaranek espiritu hori eutzi beharko lioke oraindik ere gure ustez. Osterantzean ez litzake izango Euskal Folklore, beste zerbait izango litzateke, baina espiritu hori mantendu behar dugu, baina berriro irakurrita espiritu hori. Ez 1920an idatzitakoa orduko begiekin, baina gaurko begiekin. Segurueni berak ere hori egingo lukelako gaur egun. 100 urte da torlaster, horregatik esaten dugu 100 urteko aldizkari gaztea dugula eskuartean. Hasierako espiritua utziz, ohiko postulatu etnografikoa uko egin gabe, baina garai berriak eskatzen duten ikuspegi berri bat emanaz. Zen norabidetan, alde batetik gaitegia. Claro, oinarrian, konstituzio etnografikoa bere momentuan Jose Miguel ataratakoa hori izan da. Oinarrian horren aplikazioa izan da. Gero, horren isla artikuluetan. Claro, bere momentuko kulturari begira dago eginda. Gaur egun horrek eskatzen du zerbait. Ikerketa hildo berri batzuk ere. Gure herriaren errealitate soziokulturala eta ekonomikoa baita ematen ari da gizarte eraldaketa prozesua, eta funtsezko elementuen ondoriok uste dugu erreparatu behar ditugula beste aspektu batzuri. Beste esate baterako lehen esan dudana, aldaketa demografiko azkarrak ekarri duen kultur transmisioaren gaia, hori bermatzeko bitartekoa eta estrategiak, balioen sustapena eta garapena, jendartearen analizia genero ikuspegitik, identitatea eta identitateak eta kultura artekotasuna, zer da kultura? Kultura berdefinitzen ari garen kontzeptu bata,
bai gu baino gazteagoak ere, hori ere kultura da. Kultura azken baten momentu bakotxean, gizatalde batek bere buruari egiten dizkion oinarrizko galderei erantzuna emana da, sortzen duen ekoizpena da, bai materiala, bai espirituala. Hau da, zer egiten du nik bizirauteko, nola, babesteko, elkarrekin babesa, elkarren laguntza lortzeko, eta oinarrizko galdera hoiei, premia hoiei erantzuna bilatu ala sortzen dut ekoizpen bat. Baina aldi berean beste maila bateko galderak egiten dizkio bulduari, non dinator ni, nor naz, noragoaz, eta hor sortzen da beste maila bateko kultura edo ekoizpen bat, ekoizpen espirituala, ez? Baina hori etengabe formulatzen ari gara. Prozesu horrik kontuan hartu behar ditugu. Beste aspektu bat, lehen aipatu duana, ez da, teknologia berriak eta gizarteak nolako eragina daukan gure harremanetan, gizarte harremanetan, denbora espazioaren konzepzioa. Guzti horretarako metodo etnografikoa baliagarria da. Egokitu behar dugu garai berri hauetara. Eta baita, zergatik ez, eta ikusi dugu baliagarria dela, memoria historikoa berreskuratzeko ere. Metodo etnografikoa erabiliz. Ikusi dugu arkeologia nolako ekarpena egin duen. Metodo etnografikoak erabiliz ere, badakigu zaila izan dela, baina momentu honetan erabilgarria da horretarako. Ideia horrenekin, euskararen presentzia areagotzea, beste helburuetariko bat, beste norabidetariko bat, unibertsitatearen eta ikertzaile gazteen implikazioa. Orduko momentuan zegoen egoera, gaur egun unibertsitatea badaukagu antropologia departamentuak eta bar, hor badago jente gazte hori ekarri egin behar dugu mundu honetara. Eta gero, bai beste helburu bat daukaguna da, urtekari izaera berreskuratzea. Iaz, atera gendun 51. Alea. Hau ere koinzidentzia izango da, baina formato aldatu gendun, eta kasualidadez berdina da. Ez gendun elkarrekin hitz egin, baina begira. Harremanik eduki daude. Biak berdina. Orduan, iaz urrirako atera gendun, 51. Alea, eta gaien antolaketa izan zen, gai monografiko bat, euskal kultura eta kulturgintza, eta baita, aparte, ekarpen libreak, nahi baduzue gehiago etnografia tradizionalagoarekin lotutakoak, ez? Eta gero, oraingoan, 52. Ja aurten aterako dugu, urrian, gehiago doa identitateak, kulturartekotasuna hortik, gehi, ekarpen libreak, eta, esan dizuedan bezala, talde berri bat arduratu gara, bilatuz gaztetzea, ni nazarrena, baita oreka bilatuz lurraldeen arteko presentzia, momentu honetan usteot bai Bizkaia, Araba, Gipuzkoa, iparralde, Nafarroan, azkenean ez dugu lortu, baina bai oreka hori, eta gero dinamikoa. Gaur egun baliatuz ditugun komunikatzeko tresnak oso dinamikoa izatea. Eta hori da daukagun erronka eskuartean. Eta beste barik animatu, jarraitzeko lan hori egiten, eta Euskal Folklore anuarioan, urtekarian, beti okiko duzue lekua. Bai lanak argitaratzeko, baita elkarlanean egiten duzuen proposamenetan laguntza eskaintzeko aldugun neurrian humiltasun guztiz. Eta barriro ere eskerrik asko gaur hemen egoteko aukera eman duztezuelako. Eskerrik asko. Ze aipatu dezakedan? Hemen Iñakik aseran aipatu duen bezala, bi egileen lana dira, batia zendu zen, ezkion apaiza izan da, on sinforoso, baina goiotan aipatu duen bezala, eta guandik gani bizirik nagoena. Eta Iñakiri aipatu nion, lehen behar esan duen bezala, gari bate nola edukizan dugun, hau prestatzeko, liburu aurre ateatzeko, euskerako zuzenketak eta gero berak sinforosenak beak egin izan ditu. Lana gehiena beak egin izan du. Ez du aipatu, baina,
oitako egun batean, igande batean mentzat aipatu nion. Ez dela gaina, momentutan hau batera da. Baina amenazatzen dut. Ezki honik hau baino gehiago egin ditu, eta badaude beste 7 eginak. Eta hau da, abeltzaintzaren inguruan, baina gero daukat elikadura, dauka beste bat eriotzari buruz, bataioari buruz beste bat badaukat, enez goratzen nire, zeren garai hartan egindako lana dira, oan dela 35 bat urte, eta dana jarraian egin itun, jakasi 2 urtero bat egiten nuen. Eta handik ganaia gordeta be, eta ez dago gaina permiso inori eskatu beharra. Dauzkadala nire bibliotekan, obentzat bere kaxatan gordeta, lanak izan ziren, hor beste talde bat sortu izan zalako, Jose Miguel Barandiarani esker ere, eta izan ginen 81 bat ikertzaile, Euskal Herri osoan, baita iparraldetik kontuan izanik, ekertu izan ginenak, Abelek aipatu izan du bezala, nolabait etnografiako lanak egiteko, eta hartzen genuen bakoitzak Euskal Herriko herri bat. Claro, nik ia ezkio, eta hemen dago historia, 84ean, hau 23 urte nituenean, egin nuen lan hau. Claro, beste talde berri hori sortu izan zenean, handik 6 urtetara, pentsatu genuen, berriro horrelako lanak egitekoetan, ni ez naiz herri zaldatuko, jarretuko dut ezkion bertan. Eta talde horrekin betza sistematikoki atatzen ziren gaiak. Hortik, horatzen ez, lehen da biziko elikadurena. Izan zen, urrungo eriotzarena, abeltzaintza nik iagina naukan, orduan, urte hartan nibitzat ez nuen lana egin behar izan, besteak bai, baina nik egina naukanez, lan hori hartu zuten, eta gaina baliotzat eman zuten. Claro, lan horiek, nolabait, amun komunitatean, 81 pertsona horien lanak elkartzen genituen. Baina bakoitzarenak ez ziren argitaratzen, hori aipatzen dut, horretik esaten dut, ez da hola ez permiso, zeren, bakoitzaren lanetik hartzen ziren data desberdinak. Eta hori nolabait, plasmatu edo, itzultzen zen liburu horretan. Baina, lan osoa, ikertzaileen bakoitzarena horietzan argitaratzen. Eta horretik aipatzen du, eta pentsatu izan duana. Bukatzen badut ere, Jose Miguelen gia hori, haseratik bai Iñakik eta baita Abelek aipatu izan duten bezala, galdetegia uste 1300 galdera dira, bakoitza bere atalean. Eta hemen nire ateratzen dena, da 3. atalean deitzen den hori abeltzaintza. Nik izen bura manion hori Ezkioko herrian, mende haseran eta gaur egun. Honekin, aipatu nahi duana, hau egin izan zen bezala, lehen da biziko atalaia elikadura egin hasiko zen. Horta gola aukera, gia guzti hori betetzeko. Data bat ez dakik gogoratzen den Iñaki, baina aipatu nion bezala. Gaina, Euskal Herrian ez dago herri bat ere, oandikan Jose Miguelen Barandiaranen gia osoa, hau da, 1300 galdera horiekin, hau da, atal guztiak, bai elikadura, bai abeltzaintza, bai eriotza, ez dago inungo herri batean argitaratua. Edo esan, dala lan utxa edo, zeren bai, herri bakoitza baditu, oain kasu honetan Ezkiok egin izan du bezala, bi ikertzaile hauekin, 3 lan hauek hemen argitaratzea. Baina bestela, ni dakian ez bentsat, inkesta hori ez dago inun osatuta. Eta hori izango zen, ez daki, Abelek aipatu du, herri bakoitzean, aukera eta eskuzaola ematen dula, nolabait eusko folkloren ere handikan argitaratzeko eta jasotzeko lanak. Baina hor badago beste aukera bat, nik aipatzen dut Ezkio, nik bentsat nahiko aurrata daukadala. Bakarrik daukadan eragozpen bakarra, adinak ere urteak aurrea joan direla, eta 58 urtekin, nolabait hori, hausarta eta hori dana pixka jetxe egiten dela. Baina gaztentzako ere, aipatzen dut, gida hori oso erresa da, lortzea, eta beste aukera bat dagoela, ez bakarrik Ezkio, baizik eta aldameneko beste herri batean, hori osatzea. Norbait ikusten bada, hori, indarrakin eta hori, eta ausarte izan Ezkio. Hasi nezen bezala, historia hori izan zen, nire 24 urtekin hori, aipatu zeaten da, lehen ez dugu, aipatu, esan ditugu, Jose Miguel, eusko folklorean egon izan diren hainbat langile, baina Abel gogoratuko da beste batekin, arek nahi pixka bultzatu izan zidan. Eta uste Ezkioko herrian, hainbat jende ikusi nagoela beharekin.
zen nahiko nabarmena zen. Gizon Agirre. Antxon Agirre Sorondo. 2 metro zituen, 2 metro baino gehiago zituen pertsona eta niarekin hasi nintzen ikerketak egiten. Orduan azaltzen nintzen baserri bakoitza, uratza normala. Ja, hasten zian, hemen ze pasatzea. Habe, zen esate zuten, igual, hau, inspeziotik, zer, bat, horrelako alturak da, beste hauek nundi, ze. Eta hasten ginen egiten galderak. Eta beste gozat epatu behar duana, baina zer den ikertzaile izatea, ni badakit jendeari, eta hemen ezkior hainbat, batzuk ere giltza izkitia, baina hainbat jende harrapatu izan dut, inkesta guzti horiek egiten, matematikoa lehenko, baina asparagarri izaten dela. Azaltzen zenean baserri batea eta esatea, ia batzuk ezagutzen hautelako, baina bitu nabil ez dakitze ikerketa egiten, ez dakitze, lehen da bizi, baserri harrapatu bertzu pertsona bat, gaina libre egon dedila. Momentu horretan. Zer, gaina lanean egon ezkeo, nik ez dakit, o behiak jistea, aipatzen dut edo zer gauza, ez da? O jasko janari ematea, bera zait. Gaina libre egotea, eta gero gaina, hombre, hobeki, are joate zenean papela guztiak ez erakustea, galderakin. Nazten bai ikustenan, gaina, zenbait galdera, 200 daudela. Horregatik aipatzen dut ez dara izaten resa, zera batean. Baina, nolabait hor borroka bat egin beharra dagoela eta borroka horren ondoren eta pixkat esfortzu horren ondoren horrelako gotzak ateratzen direla. Eta lehen egin aipatu izan duana, guantikan nahiko nukela hori, gazte batzuk egon ezkero, nik egin izan nuen bezala, nonek ere 23 urtekin hasi nintzen lan hau egiten, dagoela aukera, eta hori berriro aipatuko dut, guantikan Euskal Herria metzat ez dagoela herri bat, gia, hau da, Jose Miguel Barandiararen gia osoa, egina da, norbaitek egin duenik ere. Ez dagoela, lan hutsa, enbaten dut abisu betzela, norbaitek hartzen badu, hori bai, lan gogorra izango ala, zer esaten dut, gida guztia betetzea nahiko luzea da, eta ez da gaina urte betean egiten den lana, jo dezagun 20-25 urte, lana ongi egiteko, neonekola potatzen dut, bapatean, nik dauzkadan 7-8 egina, badakiz bait urte eraman diaten, ordan osoa betetzea, nik pentsatzen dut 21 urte. Baina norbait ikusten badu aukera, hor dagoela. Eta ez daki, geho herriarentzako, abertzen buz hartzen dute liburua. Eta presnago hori, igual, zeren xiforosogiak kexak ez ditu jasoko, baina ni zozer geizki egonezkeo data bat ez dakitze, nire errua. Pentsatzen du, zozer geizki egin izan du alako. Presnagoela edo zer zaplasteko ez, baina bintzat hori kritika jasotzeko. Oso ondo.